Maialenek esan duen bezala, bueno, nik pixka bat egingo detena da, tailer honi sarrera moduko bat jarri. Esan, jarriko duan markoa edo sarrera hau, Maialenek esan duen bezala, bueno, ba, bi urtez osatzen joan gean dokumentua daukala oinarri, eta saiatuko naiz esan bezala, dokumentu horretan oinarrituta edo, ba, tailer honi marko bat jartzen, ez? Orain bi urte, dokumentu honekin hasi ginenean, edo proposatzen honekin hasi ginenean, abia puntu argi bat geneukan buruan, eta uste dugu orain gorako ere abia puntu horrek balio duela, ez? Eta abia puntu hori da egitate argi bat, ez? Egitate hori da jatorri eta kulturaniztasunari begiratzen baldin badiogu, inoizko Euskal Herriarik anitzena dela egungoa. Eta gaindegiaren datu bat ona ekarrita, 2018an populazio osoaren 128,5% zen Euskaletik kanpo jaiotako edo ziren Euskaletik kanpo jaiotako herritarrak, ez. Beraz, horrek erakusten diguna dagoeneko nolabait errealitate hau, errealitate honen nolabait Euskal Herria goiti bera eta ezker eskuin zeharkatzen duela, eta beraz, bueno, modu batera edo beste batera gure proiektu politikoaren parte edo gure proiektu politikoan ze toki daukan ere, ba, gogoeta egitea funtsezko ariketa dela, ezta. Beraz, realitatearen aurrean aukera edo jokatzeko modu asko egon daitezke eta baude eta ikusten ari gara dagoeneko horietako batzuk, ez? Aukera bat da nolabait ezikusiena egitea eta realitate hau gure herriaren parte izango ez baiz bezala jokatzea, ez? Hori aukera bat da. Baina, bueno, hori gure ustez, bada arduragabekeria handi bat herri gisa edo herri proiektu badaukan mugimendu politiko batentzat, ezta. Bigarren aukera bat da, nolabait guzti hau mehatxu gisa ikustea eta beste herrialde batzuetan bezala ezker zein eskuineko mugimendu batzuek egin duten bezala mehatxu gisa ikustea eta jarrera erreakzionarioak izatea egoeraren aurrean, ez? Uste dugu hori alboratu beharreko kontu bat dela edo jarrera bat dela eta alboratzeaz gain esango nuke borrokatu ere egin behar dela, ez? Nolabait eskuin muturraren eta ikuspegi erreakzionarioaren olatu baten erdian gaude momentu honetan, uste dugu ezkerreko posizio bat ere izan behar dela, nolabait posizio horiek borrokatzea esan bezala, ez? Baina bada hirugarren aukera bat eta nolabait hori da gure ustez aukera errealena eta hori da zailtasunak zailtasun, realitate hau gure egitasmo nazionala zabaltzeko, aberasteko eta are irabazle egiteko nolabait aukera gisa ikustea, ez? Eta esan bezala hori da gure ustez ezkertiar eta abertzaleok Euskal Herrian hartu behar dugun autua edo egin behar dugun autua, ez? Batetik auturik koherentena delako gure balorei dagokienean, bestetik auturik eraginkorna ere badelako egoera honi aurre egiteko, baina hirugarrenik badelako gure DNA politikoan txertaturi daukagun ideia batean oinarritzen den zerbait. Eta esplikatzen naiz. 20. mendean erdialdean ezker abertzaleak nolabait egin zuen edo formulatu zuen ideia politiko garrantzitsuenetariko bat izan zen Euskal Herrian lan egin eta bizi den oro Euskal Herritarra denaren baieztapen hori, ez? Eta beraz, guretzako hori funtsezko printzipio bat da eta gaur egunera gainera ekarri behar duguna, ez? Hori esan da, baina orain zerren aurrean aurkitzen gara edo zerri aurre egin behar diogu, ez? Bueno, esan dut, ez? Euskal Herriarik, inoizko Euskal Herriarik anitzena dela, eta anitzena gainera da, bai, kopuruari dagokionez, baina baita ere ezaugarriei dagokionez, ez? 20. mendearen erdialdera gure herrira etorri zen migrazioekin alderatuz nolabait, egungo migrazioa baitu ezaugarri bereizgarri batzuk edo propio batzuk. Eta hori da nolabait, zibilizazio krisiaren ondoriozko migrazioak direla. Eta beraz, askotariko arrazoia daudela migrazio horien atzean. Ez? Izan daiteke klimalarri aldia, izan daiteke gerrateak, izan daiteke porbezia, izan daiteke bizi proiektu bat ona hemen garatu nahi izatea, edo izan daiteke zaintzakate globalen ondoriozko mugimenduak izatea. Ez? Edo nola ere, esan bezala bagaude, ezaugarri propioak eta ezaugarri anitzak dituen migrazio baten aurrean edo migrazioen aurrean, bagaude jatorriz eta kulturaz anitzagoa den migrazio baten aurrean eta herritartasuna
arazo nagusienetariko bat daukan migrazio baten aurrean. Ez da, beraz, ondorioz gure ustez, migrazioaz baino, sobrasko migrazioez hitz egin behar dugu, edo migrazioa pluralean deklinatu beharko genuke, ez? Beraz, ezaugarri berriak, galdera berriak, eta gure ustez erantzun propioak aurkitu behar dizkiogu egoera honi, ez? Ta zentzu horretan, galdera egitea bera da gure ustez lehenengo egiteko, edo galderak egitea bera da lehenengo egitekoa. Zergatik diot hau, ba, uste dugulako, 20. mendeko migrazioen fenomenoari, orain arte Euskal Herrian etzaiola behar adinako dimensioarekin heldu, eta are gehiago esango dugu, eta gure ikuspegitik. Gu geuk ere ez dugula behar bezain beste pentsatu, prozesu independentistan, ze esan nahi izabarko luken egoera edo realidade guzti honek, ez? Eta beraz, langintza horretan gure ustez arrakastaz arituko bagara, esan bezala gure ezaugarren araberako ariketa bat egin behar dugula uste dugu. Eta horrek esan nahi du, pentsatu behar dugula egoera horren aurrean edo honen inguruan, pentsatu behar dugula batetik mendebaldean kokatzen den herri baten ikuspegitik, baina ukatua den herri baten ikuspegitik ere bai. Are gehiago, bidena bar, hizkuntza eta kultura gutxiagotuak dituen herri baten ikuspegitik, ez? Horrek berak nahita ez, beste herrialde batzuek egingo dituzten galdera berdinei, ziur asko gure edo erantzun ezberdinak emate askatuko duelako, ez? Are gehiago, agian, ariketa beste bada, eta da, guk geuk ere asmatu behar degula guk, gure herriaren ezaugarrietatik, gure buruari ze galdera egin behar dizkegun, edo zeintzu diren gure herriaren ikuspegitik erronka nagusien. Asko izango dira, eta gaur egunean zehar, aipatuko ditugu goietariko asko, baina nik bi erronka nagusi edo bi galdera nagusi aipatu nahiko nituzke sarrera honetan, ez? Lehenengoa da, kultura hartakotasunaren inguruko eredu propio bat garatzea edo pentsatzea, ez? Gero bigarren mai ingurua ikusiko zenuten bezala horren inguruan izango da, eta aukera izango dugu sakontzeko, baina nahiko nuke, nolabait, honen inguruko ideia pare bat ona ekarri, ba, gure ustez abia puntu honak direlakoan, ez? Lehenengoa da, kulturartekotasuna ezin dela berdin ulertu, esaterako, hizkuntza eta kultura hegemonikoak dituen, eta estatu baten babes egitura guztia dituen nazio batean, edo hizkuntza eta kultura gutxiagotuak dituen, eta estatu baten babes guztiak ez dituen nazio batean, ez? Alegia, beste modu batera esan da, ezin dela berdin ulertu kulturartekotasuna esaterako Alemanian eta Euskal Herrian. Ez daugarri erabat ezberdinak dituelako, ez? Gure ikuspegitik horrek esan nahi du, Euskal Herrian kulturartekotasuna, eta gero arkaitzek luzeago hitz egingo du, kulturartekotasuna Euskal Herrian, euskararen ardaztasunetik ulertu behar dugula, edo beste batera esan da, euskarak espazio eta posizio berriak eraikitzeko, irabazteko, erronkaren baitan aukera gisa ulertu behar dugula, ez? Besteri da, kulturartekotasunaren edo horrek zesar nahi duen edo hori nola garatzen den. Argi dagoelako hori Ondarrun eta Bilbon ezingo dela gauza bera izan, ezingo dela gauza bera izan lehen belaunaldiko etorkinentzat edo hirugarren belaunaldiko etorkinentzat, eta ezingo diegula eskatu gure bestelako herritarrai eskatzen ez diegun ezer, ez? Baina esan bezala hori da erronka, ez? Are gehiago esango dugu, uste dugu euskara izan daitekeela hizkuntzen arteko harreman osasuntsua garatzeko eredu propioak sortzen eta proposatzen eredugarria, eta bentzat gure ustez hori da erronka, ez? Eta bigarren ideia bat honi dagokiona, eta esango nuke hau ere garrantzia berdinekoa, eta da gure ikuspegitik herri kohesioa eta euskalduntzea txanponaren bi aldeak dira nolabait, ez? Alegia, segregazioaren kontra eta euskalduntzearen alde bietan ez badugu jauzia egiten, arriskua dugula bietan atzera egiteko. Beraz, ez da bat ala bestea, baizik eta nolabait, biak batera da, eta aldenean biak aliketaz jauzirik haundienean intzultzea. Eta bigarren erronka bat, edo bigarren galdera bat, gure ustez erantzuten asmatu behar duguna, eta hori da, dagoeneko Euskal Herrira etorri diren, eta etorriko diren herritarrak, askapen prozesura nola batuko ditugun pentsatzen asmatzea, ez? Argi izan dugu beti, gure proiektu nazionalak arrakasta izango balin badu, alik eta herritar gehien gure proiektura batzea dela erronketako bat, ez? Eta horretan gure ustez, etorkinen atxikimendua biltzeak badu balio gehigarri bat, edo balio
kualitatibo bat, ez? Eta atxikimendu hori lortzeko, zalantzarik gabe gure ustez funtsezkoa da Euskal Herrian, herritar guztiek bezalaxe, zapalkuntzarik gabeko herri bat aurkitzea, edo zapalkuntzarik gabeko herri bat eraikitzeko aukera aurkitzea, ez? Nolabait, guztion bizi eta lan baldintza duinak bermatuko dituen herri bat aurkitzea, eskubide guztiak herritar guztientzat oinarri hori izango duen herri bat aurkitzea, inorratzean utziko ez duen herri bat aurkitzea, ez? Eta hori nola egiten da? Ba oso zaila da, eta asmatu behar dugu egiten, ez? Eta gure ustez, hori dagoeneko hainbat dinamiketan saiatzen ari da Euskal Herrian, hainbat eremutan, hainbat tokitan saiatzen ari da, eta ziur asko gaur hemen hitz egiteak esan nahi diguna da gure ikuspegitik aukera guztiek, bide guzti horiek zabaldu eta biderkatu egin behar ditugula urrengo urtei begira, ez? Eta gure ustez badira horretarako gutxienez hiru lan eremu nagusi edo eremu estrategiko landu barko gehintuzkenak, ez? Lehenengoa da igaro bide izan, zein helmuga izan Euskal Herrira datorren edonorentzat Euskal Herria harrera herri izatea, ez? Eta horrek eskatzen digu giza mugimendu horiek edo migrazio horiek behartzen dituzten arrazoiak salatzea, errudunak interpelatzea, pasabide seguruak aldarrikatzea, baina baita ere Euskal Herrira datozen herritar guzti horien behar materialak eta juridikoak ere gure arduraren parte egitea eta horrela sentitzea, ez? Bigarrenik eskatzen du Euskal Herria elkarrekin bizi eta elkarrekin eraikitzea, ez? Hau gure artean askotan aipatu izan dugu, ez? Etorkinak ez dira beste batzuek esan dezaketen bezala Euskal Herria lanera atozen herritarrak, ez? Badira, beraien bizi proiektu osoa Euskal Herria egitera atozenak, eta beraz, gure arduretako bada bizitza komunitarioan gaur egun egon badauden isilpeko zein ez isilpeko segregazioak gainditzeko bideak jartzea, ez? Eta hori modu askotara egin daiteke, baina guretzako badira hiru esparru nagusiena dienak, ez? Bat udalgintzatik egin daitekena, gu bagara mugimendu politiko bat udalgintzan indar maila handi badaukana eta gure ardura da udalgintzatik horri heltzea nolabait. Bigarrenik herrigintzatik ere elkarlan espazioak artikulatuz eta nola ez hirugarrenik hezkuntzari daukan garrantzia ere emanez, ez? Hezkuntzan bertan segregazioen kontrako neurri eraginkorrak martxan jarriz eta adibidez herri hezitzaileen moduko proiektua garatuz, ba eskolatik kanpo ere edo eskolaratutik kanpo ere, nolabait heziketa prozesu osoa elkarrekin egin ahal izateko. Eta bada azkeneko eta hirugarren erronka bat guretzako funtsezkoa dena, eta hori da jatorriaren arrazoi kulturalen ondorioz edo larruazalaren kolorearen ondorioz gaur egun jasaten diren bazterketa eta diskriminazio guztiekin amaitzea. Alegia, arrazakeria salatzea eta batez ere arrazakerien atzean dauden arrazoi estrukturalei buelta emateko bideak jorratzea. Eta amaitzeko hori guztia beharko bat askoz ere gehiago ere bai, hortarako gaude gaur hemen, pentsatzen hasteko eta lantzen hasteko, baina bada azkeneko egiteko bat guk ere gure gogoetan garrantzia eman dioguna. Eta hori izan da, guzti honek eskatzen duela nolabait gure buruak ere berrikusten hastea, edo guk ere ezkertiar eta abertzale bezala badaukagula ardura gure buruak berrikusteko, ez? Patriarkatuak nolabait zeharkatzen gaituen, egin berean nolabait ikuspegi mendebaldarrak ere zeharkatzen gaituelako, eta zentzoretan esan bezala lehentasuna bilakatu behar dugulako gure buruak ere berrikustea. Zergatik, nekez asmatuko dugulako edo nekez lortuko dugulako nolabait gure egitasmo nazionalaren baitan jatorri eta kulturaniztasuna kokatzea behar den bezala gure buruak ere berrikusteko gai ez bagara. Eta niri dagokionez onaino, pixkat sarrera eta bia puntu bezala, esan bezala lehenengo mailen gurekin uzten zaituztegu eta bueno, jarretuko dugu eztabaidan. Mi esker.